Ibilbide luze bat bizkarrean izateak ematen duen segurtasunarekin, baina proiektu berri batekin lehen aldiz Durangoko azokara etortzeak eragin dezaken urduritasun zirrara edo dena delakoarekin. Amaineman izena duen bakarkako lehen lana aurkezten du Usunek Durangon. Gauzei ez buelta gehiegi eman eta gerta dadila gertatu behar duena. Hori da gutxi gorabehera bidali nahi duen mezua, eta ez dakigu diskoaren sortze prozesuan hori izan duen aldarri edo ez. 11 kantuz ondutako lana osatu du eta bide lagun ugari izan ditu kantu ezberdinetan. Betiko lagunak, bidean egindakoak, hori guztia zaritzeko gonbidatu dugu gure txokontara, Josune Arakistain. Egunon, Josune? Egunon. Zer mun zaude? Ondo, pixkat estresau da, kostau zait aparkatzea, beste puntan aparkatu dut, erdi presak atorri naiz, baina jazta, aterrizatuta. Azokak 59 minutu ditu eta ja lehenengo estresatuta badaukagu, azokakoa. Goiz hasi naiz. Bueno, eta estres horren justifikazioa du Iker Gurrutxaga lankidea badabil hor bueltaka eta kontatu digu, Suneren estandean dagoeneko hilarak daudela. Beraz, eskertuko diogu bereziki Suneri, tartetxo hartu izana guretzat, eta zuzenean murgiluko gara lan honetan. Elkarrizketatu guztiei bi galdera egiten dizkiogu. Lehenengoa da, zein den Durangorekin duzun lehenengo oroitzapena? Nerea da, txikitan, lurrakin, ostoak daude lurrean hor lur berezi hau, eta hori gogoratzen gehiena. Bai, baldosa horiek, Bai, baldosa horiek. Eta bigarren galdera da, zer erosiko duzun bai ala bai aurtengo azokan? Baitu, ez dut ez da pentsau. Etorren hain nire estan, nola jarriko dute, nola ez dakit zer, egia esat, ez dakit. Bilatuko momentutxoa jende gutxi dagoenean, da orduan emango du buelta, baina egia esan, ez dakit. Aipatu dugu, badaukazula ibilbide luze bat bizkarrean, eta horrek emango dizula segurtasun puntu bat, baina proiektu hau berria dela, azokara zatoz segurtasun gehiagorekin, ala urduritasun gehiagorekin, bietatik zein? Biak esango nuke, ez da berrian ere zate azokan egotea, eta ja badakit zer dan, eta orduan, mentalizatuta nago, hotela hartu dut, deskantzatzeko ondo. Oso ondo. Baina gero, badakat, dena dakaun intxeguritate hori, edo, torriko da norbait, nire estanera, edo puskat berritasun hortatikan, nik uste ondo dagoela emozio hori, ilusioa, urduitasuna dena nastuta. Dagoeneko, etorriko da norbait, galdera hori erantzunda dago, ze badago jende, hilarak badituzu, untza otsailean amaituko da. Amaitu zen, barkatu. Zegitze urtetan bizi nahi zen. Untza otsailean amaitu zen, eta hilabete gutxira etorri zinen kantu berriekin, proiektu berriekin. Nolako izan da bilakaera hori? Bai, egia da, hilabete gutxira etorri nintzala untza amaitu ostean, baina ja prozesua aurretik hasita zegoen, nire lehenengo abestia esan dei Rikirekin batera atera nuana, orain dela 2 urte atera nuan orduan. Ja hor hasi nintzen poliki-poliki nire abestiak sortzen, nahiz eta untzarekin egon. Eta, gero pixat izan da amaitu, eta ja buru-belarri sartu nintzen otsaila eta gero proiektuan. Eta, gaur onera iritxeate. Badaude kolaborazioak diskoan eta untzarekin badago kolaborazioa. Pentsatzen dut berezia izango zela abestia zuretzat edo prozesua behintzat. Bai, berai esanien gainean, niretzat oso importantea zela, ez, nondik natorren, untzatik natorren, untza amaitu da talde bezala, baina lagun kuadria bezala ez, hor gaude, azokan bazkariren bat egingo dugu, seirok. Baina, polita zen baita ere, musikalki ez, nondik natorren, eta nora noan etorkizun horretan, hasieran eta nire lehenengo diskoko lehenengo abestia beraiekin izatea polita irutu zitzaiten. Txitxarro, kantauri itxasoa, zenbateko eragina izan du jaiozaren lekuan jaiotzeak disko honetan? Guztia, esango nuke. Bai. Saiatzen naiz, normalean egitik abesten dut, errexoite zaidelako nik nire burua sinistea, niri pasatako gauzak kontatzeitut, nire ingurua, horri biltzen naiz pasiatzen, orduan horri inspiratzen naiz. Gero badago fantasiatik ere, dena eta letra guztiak ez dira guztitzegiak, baina, asko influitzeu, nahizelako kanpora ateratzeko pertsona, eta batez ere naturan, eta biologa zen hori hortxe aterako zait. Destiny's Children aritu zen Beyoncé urte luzez segulako arrakasta izan zuen, gerora bakarka hasi zen eta segulako arrakasta dauka.
Gwen Stefani nau dautekin segurako arrakasta izan dakoa da, eta orain bakarka ere segurako arrakasta dauka, Harry Stylesek One Directionekin segurako arrakasta da, eta bera bakarrik ere. Hiruetako zeinekin identifikatzen zara gehiago? Nahi Beyoncékin, claramente. Horrela aukeran eman da. Bai, eta ojalá. Baina, bueno, ni pixka tamain emango dut, eta hori, pues, pasatzen dana pasako da, hankak lurrean, eta... Ze ondo ekarri den amain eman, Bai. Zorrexa. Bai, ja dagoeneko barnera dut daukazu. Bai, egia esan, favore bat egin diozu, esango nuke, Euskal potoloetan jarri, Euskal hizkuntzari, ze uste dut denok gazteleraren eraginez fluir horren beharra izan dugula inoiz, eta beti bili garela malabarrak egiten, ez, linguistikoki, emarien joan, eta, bueno, lako gauzak asmatzen, eta amain eman pixkate gurean sartze horretan, uste dute, bueno, baduela erraminta bat gehiago euskal hiztunak badugula, eta izu, hori oso eskertzekoa da, diskoa ere, bai, noski. Bai. Eta kontzeptua oraindik ikasi ez zuenak ikasiko du, ze kartelak, biraren kartelak ere ikusi ditut, parkinetik gora, eskaileretan, ikusi ditut kartelak, badatoz kontzertuak, horretarako gotxo? Bai, egia esan bai. Bueno, lehenengo hartu emana publikoak hemen izango da Durango, baino ja nire territorioa benetakoa kontzertua da, Oltza gaina da, eta gogotxo bueno, kontzertu solta batzuk udaran eman ditut, eta pila disfrutatu nuen, orduan, bai, gogoekin oain ja benetan diskoa, eta gero ja jendeak kantuak badazkila, abesteko. Eskerrik asko, Josune, Arakizain gure txoko ontara etortzagatik, gure balkoitxara, utziko zaitugu ze bestela aserretu egingo zaizkigu zaleak, esango dute non da Sunenik nahi dut nire diskoa sinatuta, nahi ditut argazkiak, beraz, bueno, jendeak gurekin aserretu aurretik. Ekosistema honetan ulertzen dugu, nahi ditugula gure Star Systemaren ahotsak, baino jendeak ere bai, publikoak ere bai, beraz, bixi eriko ginela aitortu dizugu, eta nik uste luzeago kafe hartzeko aukera izango dugu etorkizunean. Eskertu dizuet. Zaindu asko, Josune. Bai, ago. Liburu dago apalean.